bigarren gauzatxoa ikasiko dugu. Berrekizuna. Amar denean. Zer esan nahi du horrek? Adibidez, izan daiteke amar berbi. Edo amar karratura jasoa, bai? Edo adibidez, amar ber hiru. Hau da, amar kubora jasoa. Edo beste adibide bat, amar ber lau. Bai? Edo amar laura jasoa. Zelan egiten dira hauek? Bueno, amar berbi, zer izango zen? Pentsatu zu pizka bat? Bai, pentsatu duzu, ezta? Idatzi zure kuadernoan lehenago eta gero konparatzen dugu. Zein da errepikatzen den biderkagaia? Amar. Zenbat aldiz biderkatzen da? Gogoratu, bider. Zenbat aldiz? Bat eta bi. Amar, bider, amar. Zenbat amar, bider, amar? 100. Bale, erreza, ezta? Egin dezagun hurrengo. Amar, berriru. Egin zure kuaderno, bai? Amar, bider. Zenbat aldiz? 3. Amar, bider, amar. Zein da amar, bider, amar, bider, amar? Begira, beste aldean ipiniko du. 1, 2 eta 3. 1, 2 eta 3. Bai? Konturatzen zara, ezta? 1, 2, 3, 3. 1, 2, 2. Egin dezagun horrengoa. Amar berlau. Edo amar laura jasoa. Amar, bider, amar, bider, amar, bider, amar. Beste aldetik ipiniko dugu, badakizu berdin ipintzen badu, berdin da aurrean edo atzean. Zer emango du amar, bider, amar, bider, amar, bider, amar? 1. Eta gero, 1, 2, 3 eta 4. Orain, pentsatzen baduzu pizka bat, berehala konturatuko zara. 1, 2, 3. Beste kolore bat markatuko dizut hobeto konturatzeko. 1, 2, 3, 4. Hemen. 1, 2. Ikusi duzu? Zein den zenbaki txikitsua, hau da, berretzailea, 2 bada, 2, 0. 3 bada, 3, 0. 4 bada, 4, 0. Egin dezagun beste bat. Amar, berbost, zenbat izango zen? Biderketa egin gabe jakingo dugu. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ulertu duzu? Eta badakizu ezertarako balio duen honek? Begira, adibidez, zenbaki oso handiak ditugunean. Adibidez, 1.300.000.000. Zelako zenbaki luzea, badakizu zer den? Bai, Txinan dauden biztanle kopurua. Guk normalean, eta badakizue matematiketan, beti saiatzen gara gauzak labur idazten. Hau idazteko, beste modu bat daukagu oraintzik hasi duguna erabiliz. 1, banatuko dugu alde batetik. 0ak hasten diren arte dauden zifrak, eta gero 0 guztiak, bai? Zer daukago hemen? 13. Bai? Hau, deskonposatu aldugu biderketa batean. 13, bider, ezaztu,
pentsatu pizka bat. Zelan idatzi aldugu hurrengo zenbakia ez idazteko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0. Bueno, begira. 10 ber 8. 10 ber 8 zenbat izango zen? Honi bat ipinita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0 duen zenbakia. 13 bider 10 ber 8 eta hau berdin-berdinak dira. Egin dezagun froga orain beste zenbaki handi batekin adibidez. Badakizu zenbat biztanle dauden Espainian? Gutxi gora bera. 57 milioi. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nola bihurtuko dugu hau goikoaren antzera biderketa txiki batean? Bueno, alde batetik 0 ez diren zifrak eta gero 0 guztiak. Venga, pentsatu pizka bat, ia zuk bakarrik egin alduzu. Badago? Bai? Erreza da, egin duzu? Venga, konprobatuko du. Alde batetik, 57 mantentzen dugu. Bider 10 zenbat 0? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eta hau da erantzuna. Ondo eduki duzula, baietz. Oso ondo, orain praktikatzera. Azpian dituzun ariketak egin, eta ia ulertu duzun. Ondo izan.